Kaixo, nire izena Teo da, eta Eliza Kristau Ortodoxoaren parte naiz. Garizuma ez da berez ospakizun bat, baizik eta eguntarte bat edo denboraldi bat, 40 egunetakoa. Bueno, 40 egun gehi beste 7 aste nagusia izaten dena. Eta Garizuman prestatzen ari gara aste nagusirako edo Paskorako. Zen eta oso ospakizun garrantzitsua da eta horretarako pededun bakoitzak bere prestakizuna izan behar du. Denboraldi honetan meza gehiago egiten dira, bai asteazkenetan eta bai ostiraletan, eta gehiago profundizatzen da honetan, zen eta Paskorako prestatu behar gara, bai buruz eta bai arimaz. Eta hortaz aparte badago baita ere baraua. Denboraldi honetan ez dugu animalietatik etortzen den ezer jaten. Hau batez ere egiten da pixka bat baita ere prestatzeko gure gorputza, eta baita ere bakoitzak bere etxean edo bere egunerokoan saiatu behar da otoiz gehiago egiten edo pixka bat prestatzen datorrenarentzako prest egoteko.